Mendia denon eskura, horixe da Upsala Mendi elkartearen erronka. Gaitasun fisiko, sentsorial eta kognitiboengatik berezketarik egin gabe mendia pertsona guztiei hurbiltzea dute helburu. Gaur, Bilabonan hasita, 7 kilometroko ibilbidea egin dute, eurekin egin dugu txangoaren zatitxo bat. Bilabonako plaza oso bisita bereziarekin esnatu da gaur. Dantzan ikusi ditugu. Kamisetak banatu dituzte, eta gaurko gidaria izan den eta askorentzat erreferente den Juliani entzun ondoren, martxan bakoitza bere erritmoan, baina talde bat izanik. Oso ondo, gustura joten naiz. Germán esaterako Ramoniren begiak izan da gaur. Marcando el ritmo, nos va diciendo Ramoni cómo va de cómoda. Eta mendian eskarmentua duen Ramoni pozpozik aukerarekin. Gogoz hartzen dut aukera hau izatia. Gaur lehen aldiak ere izan dira, Emanuelentzat esaterako, Iruñetik etorri da bere aitarekin. ¿Te está gustando? Sí. Horrelako irribarrek unkitu egiten dituzte voluntarioak. Garrantzitsua da beraientzat, guretzat eta gizarte guztiarentzat. Y se aprende de la gente que sabe ayudar, que sabe esperar, y me estoy emocionando. Gilek bidean sortzen diren loturak azaldu dizkigu. Casi no os conozco de nada y no sé ni por dónde tiran, pero los voy conociendo y es agradable, sí. Izugarrizko animoak ia elkar ezagutzen ez badute ere. Eta animo mezuak etxean dauden guztientzat ere. Ondi, oso ondi. Oso importantea da hau egitea eta jendea oso ona da. Lo van a agradecer. Lo van a agradecer muchísimo. Punturik garaienean deskantsatu ondoren bideari jarraitzen utzi ditugu. Erakutsi diguten bezala mugak eta oztopoak gaindituz.